Marginako saioa ja hartuan miran, mila esker Maialen bitzok segidan, gainera ze ondo nagon inor gabe jiran, gainera ze ondo nagon inor gabe jiran. Etxean egoteko nola zinen gaizu, ni opari honekin presentau natzaizu, bakarrik ta gustora patxararen maisu, bersolariek ta zuk gaur ze suerte aizu, txarrena ere ona iruituko zaizu, txarrena ere ona iruituko zaizu. Bai, hemen txarrikan ez da aterako, Iturriaga bandido ta egainak kapo, nerea eta miren ze argi ze gako, Maialen txapelduna ta beste hori flako, lasai gaixo ninteke urte beterako, lasai gaixo ninteke urte beterako.